Zuei esan dizuete, haizu, zuk dekozu famoso horren antza, izu orduan za. Holan beste pertsona ezagun baten... Esan, Brad Pitt, Ez. Getxoko Brad Pitt. Ez, Brad Pitt rubio da orduan, gaizki ez. Ez, baina garai baten, oain dela urte asko, oin botako dut, bai. A ber, Laro eta marreko amarkadan, Bruce Willis. ez dakit, badakizuen, George Clooney. aizu, Bruce Willis, Robert De Niro. barkatu, eten bat imerdu, Bruce Willis. Baina Bruce Willis ezagutzen duzu? Osea, esan nahi dut. Bruce Willis Bai, oso bai. karnarria. Bueno, baina esan nahi dut, ez, Bruce Willis ez. Osea, bai. Osea, bai. Bueno, ez, Bruce Willis ez, beste Ipar Amerikar bat. David Copperfield... Ostras, egia da. Ja. Kapa, Baina- ikusten zaitut hola egiten. Bai. Ez, Eta holako... kutxararekin horrela. Baina, ez, hori Uri Geller zan. Hori Geller zan, da ez, hori Israel narra zan gaina. Ez, baina gauzat esango izuet, okerrena zea zan, garai hartan gainera, bera, aski ezaguna zan, eta orduan, El Corte Ingleserako kanpaina bat egin zuen, ezta? Eta Jesukriston argazkia jarri zuten Bilboko Korte Inglesen kanpokaldean horrela. Pum, ez? Bera, plas! Han jarrita, eta gau, jende asko esaten zuen, zantza okazu, okerrena izan zen, nire ama etxera joan, eta horrela zantzian, aizu, pasan naiz Korte Inglesdik, argazkia ikusi dut eta efektibamente. Sekulako antza dokazu David Copperfield. Nire amak esan da. Eta horre esan, bueno, ja, jaidoken. Ja, nire amak ja esaten baldin du ja a tomar por saco. Onartu beharko dut horren antza dokanak. Baina gero ja urtekin daula ja pasa inda. Ez dakit, bera modaz pasa da, ni antza, ez? Eta... Baina ez diate horrekin konfunditzen. Orain gertatzen zait, eta ez dakaz ere ikusi, baina bai, eta zuk aski ezagutzen duzu, nahiko ondo ezagutzen duzu, Humberto Gutierrezekin, bai berak eta bainik, hainbat eta hainbat pertsona egin ditugu, eta karakterizatu eta askotan esaten diate, ze ondo pasate du zurekin, arratsaldero programan ez da gizerta. Ez naiz nahi, Humberto Gutierrez da, bera da imitatzailea eta oso ona, eta sinisten da. Naizela ni, eta ni mobilateatzen barkatu begira Humberto Gutierrez argazki erakusten da. Ze ona, tio! Puto kasoik ez?